saioa hasteko. Odei eta Miren, altxa mesedez. Urteko azken eguna, abenduaren 31, modu desberdinetan igaro edezu ezuek. Zu Odei, etxean egon izara gau osoan. Zuk berriz Miren, kalean pasa oidezu gau osoa lagunekin parrandan. Urteko azken eguna, abenduaren 31, modu desberdinetan pasatzen dute. Odei, etxean egon da gau osoan. Mirenek aldiz, kalean pasa oidu gau osoa lagunekin parrandan. Urte zargau ez nahiko ezberdinak, dira zuta bion planak. Nik nahiago dut etxetik kanpo, ondo egitea danak. Eta zuk berriz familiakin, badituzu zeure afanak, ni bestela ere urtean zehar, nahiko aspertzen hau amak. Ni bestela ere urtean zehar, nahiko aspertzen hau amak. Ni familian gustora nago, sukaldeko txoko baten, kalean denak beti bezala, edaten eta edaten. Urte zarreko gauko giroak, ez aldu nazka ematen, inoiz kasurik eitez dutenak urte berri hon esaten. Inoiz kasurik eitez dutenak urte berri hon esaten. Urte zargaua faltsukeriaz, bete oida zuretzako. Nahiago duzu sukalde bueltan, egon lasai eta bapo. Baina kalean aprobetxatu, leike gauza askotarako, jende berria ezagututa, beste edo zertarako. Jende berria ezagututa, beste edo zertarako. Baina betiko mozkorrak dabiltz, betiko tabernen bueltan, taula ibili baino etxean, hobeto nago benetan. Beste edo zer gauza esan dezu, nere irudipenetan. Beste edo zer egin liteke, beste edo zein egunetan. Beste edo zer egin liteke, beste edo zein egunetan. Baina ni behintzat etxe giroan, egoten naiz
ta diozunez gauza ugari, egiten da berdin gero. Zure etxean mozkor girorik, ez alda egoten edo, nik nahiago dut kanpoan egin, mozkortzen hasi ezkero. Nik nahiago dut kanpoan egin, mozkortzen hasi ezkero. Gure etxean mozkor giroa, egoten da bai alare, eta ez pentsa irten ezkero enaiz ibiltzen suabe. Beste edozein egun hartuta, miren biok bat parez pare, parranda latza botako degu aitzaki beharrik gabe. Parranda latza botako degu aitzaki beharrik gabe.